ikiak dira, eta dena irekita dago, dena erabakitzeko dago, eta ikusiko du nor gailentzen den aurtengo Burgosko bueltan irterako irudiak dituzue, Kaleruako irudiak hementxe Euskaltel Euskadiko ziklistak, Rampaldo gainerare gajarroalekoak igo dira, eta gaurkoan baja batzuk ere izan dira. Jarno Bidar lotuko gaztea ez da atera, atzo larri ikusi genuen, eta gaixorik gaur ez ateratzea erabaki du, eta etxerako bidea hartu du, eta behin etapa hasita baja gehiago izan ditugu, besteak beste, Txumil eta Barnet Burgoseko ziklistak, Eskalko Astanako italiarra, David Godu, Grupamako ziklista, Bareingo Ersen, IF-eko Michael Leonard, beraz, bajak izaten ari dira, eta esan dugu moduan, hortxe dira lasterketa buruan 15 gizon, hementxe Julio Txikone sinadura egiterako orduan, eta atera aurretik hor Felix Gal favorito nagusia dugu austriarra, hirugarren eta banbera gailendu zen pedalkolpe ona erakutsi zuen Decathloneko ziklistak, eta gaurko etapa ezin hobeto doakio Felix Galeme ikusiko dugu nola erantzuten dioten Txikonek eta Oskar Ronlik. Gogoratu, iaz bertan Julio Txikone gailendu zela italiarra, eta tarte txiki bat, pare bat segunduko tartean nahikoa du Txikonek, gaintzari esker gero, buelta hau irabazteko. Bandera jeitsi, eta hor hasi da ziztu bizian etapa. Esan dugun bezala, sekulakoa izan da, eta justata, baina azkenean iesaldi antolatu da hementxe, ibilbidea, esan bezala, Kalerugan hasi dute eguna, ibilbide gora beratxoa, batez ere erritik aurrera, klasika itxura duen ibilbidea du, azken kilometroetan, gogorra da oso, eta horrelakoetan gertatzen den moduan, oso azkar ateratzen da lasterketa, eta orain une erabakigarrian sartzen ari da lasterketa, Arroio Mendatea igaro dute, eta 3 geratzen zaizkie etapa amaitzeko. Hor Alto Tolbaños Mendatea, hori ioko dute aurki, hortik Rozavientosera egingo dute lemailako mendatea, Rozavientoseko eta eskerra egingo dute, Quintanar de la Sierrara jeitsi, eta hortik Neilarako bidea hartuko dute, Rozavientoseko zati bat ere ioko dute, eta hortxe profila, ia 3.000 metrora iristen da desnibel metatua, eta benetan amaiera bortitza eta gogorra du Neilako igoera honek. Hementxe duzue lasterketa, zuzeneko irudiak dituzue, gaur ere bero dute, atzo Matthew Brennanek, atzoko garaliek esan zuen bero itzela pasazuela, eta hortxe dira, esan bezala, momentu honetan 13 dira lasterketa buruan, UAEko Igor Arrieta eta Kevin Bermarke, Red Bulleko Davide Donati, Saudaleko Gianmarco Garofoli, Movistarreko Jorge Arcas, Grupamako Remi Roixas, Education Firsteko Vicenzo Galbandese, Pinareleko Milan Bader, Totaleko Burgodo eta Badic, Kerfarmako Urko Berrabe eta Nil Jimeno, eta Euskaltel Euskadik Jonathan Lastra sartu du. Hor beste bi ere izan dira, Afonso Blalio eta Lennart Jask Tudorreko mutila, baina eroriko izan eta atzean geratu dira, eta ikusten duzu moduan aldea estandia, minutu eta 22 segunduko tartea dute buruan doazenek, eta hor lanean buru-buruan Net Kompanikoak, Oskar Onliren taldekideak eta liderarenak doaz. Beraz, hortxe ikusiko dugu, esan bezala nor gailentzen den gaur Neilako igoeran. Mikel Astarroza, arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon, Afonso. Azken etapa, ohiko saioa, eta azken urtetan bezala, bertan erabakiko da aurtengo ekitaldia ere. Bai, eta esan daiteke aurtengoan gainera, zalantza gutxiagorekin ekingo diogula azkeneko etapa honi, eren egun eskudoko gain horretan, gauza asko ikusi genituelako, egia da, sailkapenean diferentziak oso txikiak direla, baina tira Felix Golek erakutsi zuen momentuz behintzat gainontzeko hautagaien gainetik dagoela.
Atzo, Oskar Ronlik, segundu bat harrapatu zuen, tarteko esprinean, orain 7 segundora da 3. tokian, eta liteketan da gaur gainsariek erabakitzea azken garaia. Ba ez harritu, azken finean gainsariak beti ematen dituzke horrelako ilaltza txikiak sailkapen nagusian, eta argi dago neilara banan-bana iriste ez badira gain horretara edo helmugako arrasto horretara, gainsariek zer esan handia emango dutela. Hortxe, gaur atera ez direnak, Luke Tacuel eta Jarno Guidar, erretiratuak Eskalko, Zaker Zenbaringo Esloveniarra eta Josh Barnett, baja ugari, eta ohikoak izaten dira, atzo atera etzena eta horren berririk ez ziguten eman, Pello Bilaurena izan zen, antza, eskudoko etapa nagusian, helmugaratu zen, baina erorikoren bat izan zuen, antza, eta atzo ez ateratzea, erabaki zuen Gernikarrak, eta benetan, deigarria da, inork horren berri ez ematea. Bai, azken finean erorikoaren berririk ere ez genuen izan, eta egia da harritu gintula, Pello aurreko postuetan ez ikustea, baina tira, garrantzi berezirik eman gabe aurrera ekin genion, eta egia da, atzo atera ez bazen, seinale mina ere hartu zuela, nahiz eta helmugako arrastoa zapaltzea lortu zuen, nik uste dut atxeen hartzea erabaki zintzoa dela, azken finean eroriko baten ondorioz, gorputza benetan gogorra gelditzen delako hurrengo egunetan. Hortxe, profila, esan bezala, lehen mendatea pasa dute, baita tarteko esprina ere, eta orain Tolbainoz mendatea izango dute zain, eta mendate laburra da, kilometro terdikoa, 7,5 eta benetako gogortasuna azken zatian iritsiko da, Roza Vientos neilako igoeraren zati bat ere bada, gero eskerrera ingo du lasterketa, Quintanar de la Sierrara jaitsiko da, berriz ere ekingo diote, eta Roza Vientosetik pasata zuzen joango dira neilako aintziretara, eta hauxe duzue, lasterketa burua, hemen atzean ikusi dugu, Nil Jimeno, Valladolideko Espainiarra, berarekin horra bere taldekide Urko Berrade, etapa honetan beti maila honean aritzen mutila da Nafarra, badu hor sailkapen honak lortu ditu, Burgosko bueltan, 2024an laugarren tokian amaitu zuen, podiumetik geratu zen, eta beste 10. postu bat ere badu, Urko Berradek lasterketa honetan, eta gaur hortxe sartu da, iesaldian, Urko Berrade datorren urtean, Education Firsten hariko den mutila berarekin batera, bere taldekide Iban Ramiro Sosare hor hariko da, eta Iban Ramiro Sosa aipatuta, esan behar hemen sarritan gailendu dela, kolonbiarra 3 aldiz irabazi baitu, bertan, 2018, 19 eta 20an, 3 urtez jarraian, eta 2 aldiz gailendu da gainera, buelta honetan, itzuli honetan. Iban Ramiro Sosa ikusiko dugu, nola erantzuten duen kolonbiarrak, inork baina hobeto ezagutzen du igoera hau, berak, baina nik uste gaur hor lasterketa honetako oilarrak izango ditugula mokoka azken kilometrotan, batez ere azken 5 kilometrotan. Bai, argi dago, azkeneko kilometro horiek ezagutzeak beti lagungarri direla, baina egia da urtengoan beste ekitalditan irabazitako Mikel Landa eta gainontzeko horiek ez zait iruditzen horrelako aukera garbirik izango dituztenik, eta batez ere 3. etapan ikusi genituen Felix Gal, Only, Txikone, horiek izango dira etapak garaipena eta sailkapen nagusia ere borrokatuko dutenak. Esan dugu bai, aldeak txikiak direla nagusian, Gal hor erne ibili beharko da, eta ikusiko du nola ze jarrera hartzen duten, bai Txikonek, baita Onlik ere, urrutitik saiatzen diren, edo bukera parte arte itxauten duten, horra azken kilometroan sartu arte itxauten duten. Bai, nik uste diferentziak gain txikiak direla, sailkapen nagusi horretan, lehen aipatu dugun moduan, gainsariek iraultzak eragin ditzazketela helmuga horretan, eta horrexegatik iruditzen zait bai Felix Gol liderra, zein Txikone Only mas berare aipatuko nuke, azkeneko mendate horretan mugitzen saiatuko direla, azken finean banan-bana iriste izango litzateke garbiena edo eurentzat sailkapen nagusian, euren postuari eutsi nahi badiote edo aurrera pausorik eman nahi badute. Hemen lanean dihardute lasterketa buruan,
zara mairu doaz hemen aurrean, Sudaleko Garofoli, duzu Jamarko Garofoli, 2 minutu eta 50 segundora dago nagusian, iesaldikoen artean ondoen kokatuta dagoena UAEko Kevin Vermarke da estatu batuarra, minutu eta 57 segundora. Alde hortatik momentu honetan seguru da Felix Gal, eta hortxe ikusten dugu, tarteak ez du gora egiten hor minutuaren bueltan doa, eta hor luze darama Igor Arrietak taldetxoa, tarte hori handitu guran, baina atzean ez daudelo eta kontrolpean eraman nahi dute hau. Hortxe ez dut alarri ikusten ari garen aurruko berrade da, Nafarra hor metro batzu galdu ditu Garofolirekin batera, hor gurpilian sartu nahi du, zati gora beratxua igarotzen ari dira, Kolbainoz mendatera bidean, eta hor mugimendu polita egin duenare, UAE da, Igor Arrieta eta Vermarke sartuta. Horixe bere esatean induan, Alfontxo, egia da taktikoki oso ondo lehiatzen ari den taldea dela Burgoseko itzulenetan. Eren egun ikusi genuen iesaldian Sivakov sartu zutela, eta nolabait ere tropela pixkat ataka estuan jarri zuen, zerkapen nagusian denbora galera txikia zeukan, eta momentu batean ere lider izateko ere hor aukerak izan zituen, eta atzean lana gogoz egin behar izan zuten. Gaur kontu berritin errepikatzen ari da, kasu honetan Berbaek eta Igor Arrietarekin, eta atzean ez daukat erlatxatzerik. Denbora galera handiak balira, kaso iesaldi aurrera juteko aukerak ere izango lituzke, baina kasu honetan Berbaek hain gertu izanik sailkapen horretan, tropelak eutxi egin behar isaldiko errenta horri. Eta bestetik, litekena da, Jai Bainakin, etapa irabazi nahi izatea, hori posible da, baina hor zailtasun handiak izango ditu australiarrak, on jarrentzat baita gaurko etapa jokoan asko dago, itzulia bera dago jokoan, eta hor ez diote segurunik utziko UAEkoari aurrera egiten, gain sariek duten garrantzia kontutan izan da. Hor kontua da, eskudoko aurreneko kilometroan Bainek erorikoa izan zuela, eta sailkapen nagusian pixkat 16. postuan dago minutu eta 20ra, baina benetan esango nuke hori ez dela bere maila, ziur aski erorikorik izan ez palu, aurrera xego kokatuta egongo litzateke, gogoratu gainera, Sivakoven bizikletarekin amaitu behar izan zuela etapa, bizikleta handia zuela, eta horrelakoetan ez da erresa norberaren pedal kolperik onena bilatzea. Hortxe, Dekatlonekoak ikusi ditugu, pelotoi burura pasatzen, Galen liderraren mutilak, bizitzen ari dira, eta sekulako aukera dauka, Felix Galek, itzuli bat irabazteko, benetan maila bikaina eskaintzen ari da aurtengo denboraldian, giroa gogoratu 2. postuan amaitu zuela, eta horrek erakusten du gaur egun duen maila, orduan erakutsitako maila ez dela kasualitate hutsa, eta maila honean dabil, eta eskudon gora erakutsitako pedalkolpea, benetan sekulako izan baitzen. Oskar Olli txinparta handiko mutila hor hartzean usteko, badakigu Gal ez dela txinparta handiko ziklista, baina eserita eta ezin izan ziren, erantzun onlik, Gali. Bitxia izan zen gainera, normalean iesaldizeak erak zutik egiten dira, biziketa gainean potentzia handiagoa eragiteko gaitasuna ematen duelako zutik jarritako posizio horrek, baina golek egia zen isilita egiten zuen ritmo aldaketa hori, eta esan gainera eskudoko mendatea gaur Lagunas den eilan topatuko dutenen nahiko antzekoa dela bai luzeran, zen gogortasunean, gaurko akaso errepide estuagoa da, baina gogortasunez antzeko mendateak direla esango nuke, hortaz pentsa genezake golentzat oso mendatea aproposa dela gaurkoa. Felix Gal, Espainiako bueltan izango da, Austriarra atorren urtean Lidl Treken izango dugu, bere taldekideen Bulbergerrekin batera, eta mentxe jadanik Kolbainoseko mendatean gora da lasterketa burua, hemen hartzean da Igor Arrieta, aurrean Vermarke taldekidea duela, urko berradere atzera egiten ari da, asko egin behar izan du Ugarte Arakileko Igor Arrietak, eta orain sufritzen ari da herripa honetan, eta gaur
deigarriare David Goduren agurra izan da, erretiratu egin da David Godu, estabilondo frantziarra behera egin du. Ondo zagutzen du gainera igoera hau David Godu. Eta aurten koko erjodio hartzean bien bitartean hor zabal eginda dator multzo nagusia, seguruan dira Decathlon, Net Company, Red Bull eta UAE. Erne horre Lidl trekekoak eta Movistarrekoak. Igoera egokia da Enric Masentzat, Movistarreko ziklistarentzat. Eta hortxe sartu dute iesaldian Jorge Arcas, Espainiarra. Eta baiti maila honean aritu izan da hemen Neilan gora Enric Mas. Eta ikusiko dugu gaur. Eta irabazten saiatzen den. Bai, eta gaurko ailegaera gaina, kontutan hartu behar da aurretik Rozavientoseko mendatea igoko dutela eta jaitsiera horretan inor mugitu ezkero ere kontutan izan behar, adibidez Masek, ondo diozun bezala Alfontxo, aurrean taldeke bat izango du, zubilana egitekotan behintzat, garrantzitsua da aurrean taldekideren bat izatea eta horrek beste aukera bat ere zabaltzen dio Movistar taldeari. Hortxe pasada Lazarreta burua Tolbaños gainetik. Gertu dute pelotoia eta hor atzekaldean ikusi dugu Kajarroleko Abel Balderstone katalana turrean izan dugu. Kajarroleko ziklista, berak esan du leharra egina bukatu zuela turra eta astebeteko atsedenaren ostean taldeak eskatu zion rosko buelta hau egiteko eta konturatu dela erabaki ez egokia izan dela orainik gorputzari ziolako buelta eman eta berak esan du hau izango dela bere azken lasterketa eguna iraila arte, hemendik irailera bitartean oporrak hartuko dituela eta horre ere kontutan hartu beharko lituzkete ziklisten esanak. Bai, kontua da hor behar desberdinak daudela, ez? Batetik ziklistak era individual batean bere beharrak ditu eta kasu honetan Abelek atxeena behar zuela edo sentituko zuen eta taldeak beste behar batzu ditu, ez? Azken finean lehiaketa asko daude, egutegia lasterketaz gainezka dago eta taldearen beharrak askotan norberaren beharren gainetik dago eta kasu honetan ziur aski Abelen kasua horixe izan da. Hemen da Kevin Hladi, estatu batuarra, pasa dira hauek ere Tolbaños gainetik eta orain jaitsiera izango dute, jaitsiera laburra, gero hor koska bat izango dute gora egiten duen gorako joera duen errepide izango dute ibilbidea Rozavientosi ekin aurretik koskaz jositako zatea izango dute hor eta ondoren berehala ekingo diote Rozavientos mendateari 3 kilometro terdiko igora dute hori, 1,9 gogorra benetan, laburra baina gogorra eta gogorra benetan azken 2 kilometroetan. Hor Benitzek 1,10 gora egiten baitute, 1,13 eta 1,2 Penizabadu azken kilometroan eta azken 5 metroetan 1,11ko pendizak, beraz gogorra, laburra baina gogorra. Eta behin hori Rozavientos pasata, jaitsiera luze izango dute, Quintanar de la Sierrara iristeko, eta horrekingo diote Neilarako azken igoera. Eta tropela hor momenturen batean, baziduen hanka pixka bat altxatu duela ere, ez? Isaldia jendetsua da eta normalean enbeste txinua osatutako isaldi batek oso azkar egiten ditu kilometroak eta atzean tropela badirudi oraindik ez duela iesaldia harrapatzeko aukera hori baliatu nahi eta egia da horlako taldea handi bati diferentzia askorik ere ezin zaiola utzi gerora arriskutsua bihurtu daitekeelako. 13 doaz hemen, kopuruz neurrikoa da, baina gero hemen ere moku kasiko dira aurrekaldean. Eta laizter iritsiko da segurenik une hori, Rozavientosen gora. Eta bentsi dira Decathlongoak aurrean.
arte lau etapetan, 3 britainiar eta austriar bat gailendu dira. Matthew Brennanek 2 irabazi ditu, Oscar Onlik beste bat, eta etapa aurreko beste etapa Felix Galek irabazi zuen. Hor gailentzen den gaur, argi dagoena Txikone ez dela iazkoa, pedal kolpe hori falta zaio, iazko pedal kolpe fin hori, iaz Donostiako klasiko irabazi zuen, eta hemen maila honean ikusi genuen, baina urtean saiatu da Txikone etapak irabazten, baina hor only gailendu zitzaion bigarren egunean, bigarren etapan, eta badirudi azken txinpart hori falta zaiola italiarrari. Hortxe batez bestekoa, ia 47koa, 47 batez bestekoa daramate. Ikeragarria da, mendiko etapa batean. Esan dugu, etapa laburra dutela, 127 kilometrokoa, eta horrelakoetan normalen izaten da bizi ateratzea. Mikel, bizitasuna ematen diote etapa laburrek. Bai, azken finean oso etapa laburra denean, pentsa, iesaldia egiterako, ia tropelak ere kontrolan hori hasi beharra dauka, eta alaxe gertatu da gaurkoan. Ohikoa bihurtzen ari den moduan, iesaldiari errenta askorik ere ez diote utzi, eta gaurkoan gaineratu behar da, oso etapa arriskutsua dela, ez? Iesaldia urrutira juten utzi ezkero, berbanek ere sailkapen nagusian ez dago hain urruti, eta atzean ikusten dugu, batez ere, Felix Gol liderraren taldea Decathlon, baina Oliren taldea ere lana egiten ari dela, azken finean itzulia irabazteko gaintzariak beharko dituztelako. Etapa laburrak aipatu ditugu, Mikel, azken urtetan horren aldeko joera nabarmena da, etapa laburren aldeko joera hori ikusgarritasuna ematen diote, bizitasuna ere, baina asko ez dira horren aldekoak, zale asko ez dira etapa laburren aldekoak. Zu aldeko zara? Esango nuke ikuspegi klasiko xamarra daukada lanik eta oso ibilbide luze eta gogorren aldekoa naiz ni. Akaso garai bateko begiratua daukat. Eta gaur egun esango nuke gizartean islada dela, ez? Txirrindularitza moderno hau, etapa laburrak, urduriak, tensio handikoak eta egia da, gizartearen joera jarraitzen ari den ibilbide aldaketa edo, ez? Esango nuke ikusten ari garela azken aldian. Hortxe, bizi darama pelotoia Decathlonek, hor Ernedoaz Net Kompanikoak, gaur hor akulu garrantzitsua izango du laguntzeko Oscar Onlik Carlos Rodríguez, Espainiarrak ez du maila honik eman, urte osoan ez du urtetako maila eman, hor osasun arazoak ere izan ditu Carlos Rodríguezek, erorikoak ere azken urtetan desente izan ditu, eta aurten iturratik kanpo geratu da gainera, horrekin min eman zion gainera, min handia egin zion Carlos Rodríguezi, eta Espainiako bueltan izango da, laguntzeko gai den Oscar Onlik hortxe, zazpikoa, Carlos Rodríguez, Laurent Deplis, Peter Hansen, Lucas Hamilton, Kim Heiduk, Oscar Onlik eta Brandon Rivera. Erne atzo hor nibili zen Oscar Onlik hor segundu bat arramaskatzeko, tarteko sprinean, gainsari hori arramaskatzeko, eta pasaute danik tarteko sprinea aurreko buruan doazenek hartu dituzte segundu guztiak, baina gertutik zaindu beharko luke Oscar Onlik, Felix Galek, txinparta handia duelako, eta maila honean ari delako, iazko mailara gerturatzen ari da Oscar Onlik, hemen atzean Matthew Brennan, bi etapa garaipen lortu ditu britainiarrak, eta nagusi izan dugu esprinetan, jaun eta jabe atzokoa sekulako izan zen Mikel, atzetik etorrita, eta nola gailendu zen, errez gainera. Oso errez, egia esan kokapena hasiera batean ona bat zeukan ere, azkeneko bihurgunean tropearen eskuialdetik jende desentek aurreratu zuen, eta gero atzetik aurrerako lana egin behar izan zuen azkeneko 200 metro horietan, eta nik uste beste txirrindulariaren oso gainetik dagoelako lortu zuela garaipena,
eta kontu berbera Burgoseko aurreneko etapan, ez? Gazteluko etapa hartan ere, kokapena pentaletek sekulakoa egin zion, ez? Bideratze lan hori oso ondo egin zion, eta garaipena oso errez lortu zuen Brennanek. Horre ondo modatu zen atzo, Lorenz Pitti izan zen, australiarra, ark ere sprint ona egin zuen atzetik etorrita ere, baina hor itxita geratu zen momentu baten, hor David Gonzalezekin zorbalda jarri zen, eta horrek eragotzi zion batean gertuago egotea, garaipenetik gertuago egotea. Bai, nik esango nuke Pittik ere atzetik aurrerako lana egin zuela, eta momentu batean itxitak eratu zela, hor pedalei ezin eragin egon zen, eselekoan ere isiri egin zen, eta itxialdi horregatik izan ez balitz, ziur aski Pittirena izango zen garaipena, Brennan oraindik ere atzeragotik zetorrelako. Hor, jantzizaizkion aukera guztiak beraz Pittiri, eta Red Bull Bora garaipen barik da, Burgosko buelta honetan, hortxe iritsiko dira horra, nahilako intzirara, ziklistak gaur, errepide estua, zergaren malkartsua da, eta oraintxe hasi dira arrozabientos igotzen lehen mugimendua, badugu hemen lasterketa buruan, Farma batek aurrera jo duela uste dut, eta Urko Berrade dela uste dut edo, bai, Urko Berrade aurrera egiten ari da Nafarra, Fabientos hasi bezain laster aurrera egitea erabaki du. Eta oso momentu aproposa Alfontxo orain mugimendu hau egiteko, tropela gerturatzen ari da, 30 segunduko errenta besterik ez dago. Eta, aukera da, atzean inorre mugituko balitz ere, pixka bat hemen iesaldi hau txikitu eta txilunariak sakabanatu daitezen, ez? Aurretik dijoan bitartean, tropelean ere harrapatzen dituztenean askotan kosta egiten da jakitea, benetan 10 harrapatu dituzun, 11 edo 12, ez? Eta gaurkoan hainbeste txilunari ies egin da, pixkate kaosa eragitea da horre pixkate helburua. Mugimendu polita egin du bai, Urko Berradek atzera begira ari da, horre atzetik Remi Roxas doakio, hemen sufritzen ari dena Davide Donati da, Red Bull Borako ziklista, Igor Arrietare larri dabil, atzean geratu da dagoeneko, eta hor beste taldetxo bat sortzen ari da, bederatzi doaz hor, sartu dira beste Remi Roxas, Albanese eta Burgodo, Albanese hementxe da, helduko izan fraseko italiarra. Hortxe zerrenda. Albanese Jimeno Arkas baditz eta Roxas. Hortxe, Arkas, Milan Bader, Garofoli, Bermaerke, eta Nil Jimeno, hemen da estutzen. Hor aldapa dago, Alfontxo, ez dirudi, baina 3 kilometro terdi 109ko bataz besterekin bada aldapa, eta gero egia da, asfaltoa ere ez da bate leuna, oso lakarra da, eta bizikleta abiadura handian eramatea asko kostatzen den ibilbidea dau. Zoru lakarra, eta mendate gogorra da, batez ere azken kilometro terdia du gogorra, 13ko penditza baitu azken kilometroak, eta hemen txere tensioa nabari da, pelotoi buruan errepidea estua da, hemen Nil Jimeno estutzen ari da, Valladolideko 22 urteko gaztea, eta aldekidea mugitu da, Urko Berrabe, berak astindu du Sagarrondoa, eta 13tik bederatzera jaitsi da, ieslarien kopurua. Eta berriz ere erretak gora egin du, minutu erditik, 45 segundura igotzea lortu dute mugimendu hauek, eta azken finean bizirik mantentzeko hauxe da aukera bakarra. Eta oraintxe hortxe ari da astintzen Kevin Bermarke, Garofoli atera zaio atzetik, UAEkoaren mugimendua ere politea da, aurrera egiten ari dira, Bermarke eta Garofoli, Urko Berrabere bereikin bat egin nahian dabil, eta benetan Sagarrondoa ondo astindu du bai estatu batuarrak. Hortxe atoz atzetik, Berrabe, Albanese,
Bader, atzan geratu dena Berroderen taldekidea da, Nil Jimeno. Eta begira, mugimendu hauek nola eraman duten gora tartea. 22 segundora. Eta uste duzuet, zati gogorra. Zerta gainean zutik ari dira ziklistak. Marke, estatu batuarra, 25 urteko mutila. Denboraldia du. UAEn aurretik pikniken aritutakoa da. Atzetik datorrena Vincenzo Albanese da, Education Firsteko ziklista. Poltin aritutako mutila. Gaur estutzen ari da berriro UAEkoa, Berradek ezin da aurrekoekin bat egin. Eta mentxe buruan doaz beraz, Bermarke Garofoli eta Albanese, bat egin dute, hemen pelotoia, hortik aldendu dira burutik Decathlonekoak, hortzi dira orain, Net Company, Red Bull eta Lidl Trek. Ardura darama, batean Net Companyk, talde osoa darama hor, Remi Rochas harrapatuko du multzo nagusiak, izaldian aritutako frantziarra. Eta nabari da hor tensioa, Mikel, nabari da. Bai, zalantzari gabe taldeak hasi dira pilatzen taldekideen inguruan eta hor azkenean igoera ondo egitea ez jetxiratan ere ondo kokatu nahi dute, azken finean errepidea ere ez delako oso zabala eta kokapen ona izatea garrantzitsua da. Hortxe buruan doazen da Kevin Mermarke, Garofoli eta Albanese. Aldapa bera doaz, errepide estua da. Atzean eratzen ari da Bermarke, metro batzu galdu ditu. Bila galdu du hor. Eta mugimendu hona egin du Bermarkek lehenik eta behin Urko Berrade saiatu da aurrera egiten. Ez da inora joan. Bat egin ostean hor txatera da Kevin Bermarke talde hausteko eta hauts egin du bai eta hor hirukotea antolatu da lasterketa buruan 27 kilometro falta dira helmugarako ondo usten diote buruari hauek momentuz. Eta tropela bixi dator, hauek egurrean dijoaz eta hala ere errenta ez du gora egiten. Horrek esan nahi du, tropelean tensioak soilik erritmo oso bizian daramala tropela. Eta esan dugu, Rozabintuzera bidean, ibilbidea gora beratxo izango dutela, koskaz beteriko ibilbidea eta benetan gogaikarria da, zati hau. Min egiten duen horietakoa da. Eta jetxiera bera, pedalei eragitekoa. Bai. Egia da bihurgune itxiak daudela eta teknikoki Bermarke bera ere zaitasunetan ikusi dugula, baina igotzen ez ezik maldan bera ere pedalei eragin beharra dago hemen. Begira, Red Bull Borak hartu orain ardura, benetan estutua ematen ari zaio pelotoiari, pelitzarirekin, nahi izango irabazi Neilan. Nausirako, ez dago favoritoen artean, atzerapena baitu italiarrak nagusian, pelitzari 43 segundora baitako, baina etapa irabazi nahi izango du italiarrak eta horregatik azterretako gortzen ari da Red Bull Bora. Net Company ere pasada, eta ziztu bizian dago gaur eguna, gorra behar du hor, pelotean joatea, Mikel Aurre atzean, justu zabiltzanean. Bai, eta normalean justu di joana tropelen atzekaldean kokatzen da, maldan gora nahiko lan tropelari jarraitzeko, eta maldan bera ikusten ari garen moduan, errepide asko estutzen da, eta tropela ere, geroz eta gehiago luzatu, orduan eta gogorragoa egiten da tropelen ritmo hori jarraitzea. Hementxe jetxira pasata, horako joera du errepideak hemen, eta oraintxe hasiko dute
Rozabintoseko igoera, esan dugu, igoera gogorra dela 3 kilometro terdikoa, Rozabintosekoa, eta Zatzionek azken kilometroan du bere gogortasunik handiena, 13ko penitza baitu hor Rozabintosek. Hortxe, erantzukiz hartu Garofolik, Jan Marko Garofolik, 23 urte ditu, italiarrak, bere bigarren urtea du taldean, laugarren urtea World Tourren astanan aritutako mutila da Garofoli, eta bere ibilbidean, aurten, Sardainako Giroan bigarren amaitu zuen, eta bi aldiz aritu da Giroan da beste bi bueltan hemen txikitzen ari da pelotoia, apurka hartzera begira da hemen konpanikoa, mehetzen ari da hortxe da Bideltrekeko Julian Bernard, lan desente egiten du liderren mesedetan, eta minutu erdira jitsi du dagoeneko pelotoiak tartea. Laster harrapatuko dituzte, hor banaka iesaldian aritutakoak irensten ari da pelotoia. Momentu batean Urko Berradre bera ikusi dugu, hirukote batean aurreko hirukotearekin bat egin nahian, baina egia da tropela oso gertu datorrela. Oso gertu eta begira, aldapazarra gogorra da, eta hemen Mikel Landa atzean geratzen ari da Murgiarra, puntu hartzen ari dela, gatozen lazerretetarako. Azken bi urte gogorrak izan ditu, erorikoen ondorioz Mikel Landak, eta hortxe ari da. Sasoia hartu guran Nil Jimeno, harrapatuko du pelotoiak, eta etzaio asko geratzen iesaldiari. 2 kilometro falta dira Rozabintoseko gainerako, 27 segundoko tartea du lasterketa buruak, eta ritmo jartzen ari da atzean Net Company hemen, mokuka hasi dira, Albanese atzean geratzen ari da, eta aurrera doaz Garofoli eta Bermarke. Ez dute amore eman nahi. Ez, inundik inora. Garofoli igotzailea da. Bermarke ere ailandiko ziklista da, estatu batuarra. Ez du garaipenik bere ibilbide profesionalean. 11. Zelkatu zen Getxon, 13. Donostiako klasikoan, eta hor dizin 8. izan genuen, eta bere sailkapenik onena Austriako turrean izan du aurten, 2. amaitu baitu. Austriako turrean, Mühlbergerrek irabazitako itzulian, Jorge Arkas, hain iesaldian arituta, atzean geratzen ari da. Eta asko ikusten ari gara hemen pelotoi buruan, Decathlonikoak aurrera egiten ari dira. Hortxe, eusten diote Bermarkek eta Garofolik, 29 segunduko tarteari, Laster botako dute Rozabintos mendatea, baina gogorrena falta zaien hemendik aurrerakoa. Hortxe doaz, atzetik dator Urko Berrade bai, Mikel. Erekin bat egin guran. Gertu ditu, pedalkolpe biziarekin dator, bat egiterik duen Garofolirekin eta Bermarkerekin. Ikusten da Urkok bere ritmo hartu dela, mendateren azpikalde horretatik, eta indarrak oso ondo neurtu ditu. Horrela jarritu ezkero, mendateko gaina harrapatu horretik, ea lortzen duen aurreko bikoteari harrapatu, eta jetxira horri bintzat lasterketa buruan ekitea. Hauxe da, zatirik gogorrena, 12ko pendiza duen tartea dau. Horrenik hemen
Oso handia da, naiz eta jende atzean geratzen ari den. Jende asko doa hemen pelotoian. Mantxutu egin dira, ezta? Hala, esango nuke. Urpotoak hartzaren aitzakiarekin, bai nik uste hor azkeneko urpotoa izango dute, hemendik lasterketa amaiera bidean, eta badirudi iesaldiko kideak harrapatzen doazen enean, tropelean ere pixkat giroa lasaitu dela, jakinda lasterketa buruan Bizpahiru txunari besterik ez direla geratuko. Eta kontutan izan da, azken igoera falta dela, nahilako igoera gogorra, eta begira, gogorra den igoera hau, makur egin da Kevin Vermaerke, eta gantxe dator Urko Berrade, ezin du aurko bikotearekin bat egin, eta hemen mugitzen, beste mugimendu bat, Sivakov ere uzut. Aipatu dugu, zubilan egiteko garrantzitsua dela beti aurrean taldekide bat izatea, eta kasu honetan Emiratesek oso ondo planteatu du lasterketa, Vermaerke eta Arrieta aurrera bidalita, momentu honetan Vermaerke bakarrik geldituko litzateke hor lasterketa buruan, eta ikus dezagun Sivakoven mugimendu horrek eraginik sortzeote duen tropelean. Hortxe da, Pavel Sivakov honek badu buruzko buelta hau irabazita, eta 22an irabazi zuen Joao Almeidaren aurretik, eta ondo ezagutzen du ibilbidea bai, UAEkoak aurrera egiten ari da, atzetik ere lotoko zigizta bat atera da, Vermaerke aurrera egiten ari den bitartean, bere taldekidea, Sivakoven taldekidea, atzera gor, Garofoli eta 3. postu horretan, Urko Berrade ezin du, nahi baina ezin du, baina bertan ditu Nafarrak, eta luzea egiten da, azken kilometro hau, hortxe, lotokoa Driesen izan daiteke, gaztea, Vermaerke. Hain da aldapak gogorra, ez dutela distantziarik egiten, aurrera jo eta begibistan dauzkate, 5-10 segunduko errenta izan daiteke, baina eman behar txirrindulari bertan dagoela. Hor bakoitzak alduna egiten du, aldapa piko hauetan, dago besterik, aldapak bakoitza bere tokian jartzen baitu. Eta nik uste Urko Berradek Garofolorekin bat egingo duela, hor bertan dauka eta hemen Sivakov eta lotoko ziglistan nik uste dut Nils Driesen dela. Urko Berrade harrapatuko dute, azkarratoz hauek, hortxe Vermaerke, UAEkoa, bere taldekidea torratzetik, jakitun izango da, honezkero. Ez da, zalantza gara, Fontxo. Jakin ezkero, atzera behiratuko luke behintzat, erreferentzia hartzeko eta jakiteko, itxoen behar duen, ez duen itxoen behar, ea gaina harrapatu arte horrela jarraitu behar duen, eta harridura sortzen hau, ez dakit, ez begiratu bat botatzea atzera. Oraintxe botatu begiratu atzera, eta hortxe du, Pavel Sivakov, hortxe datoz, bat egingo dute berarekin lotokoak eta UAEkoak, eta harrigarria mugimentua, baina ondo mugitzen ari da UA, Hortxe dator, Pavel Sivakov, behin Garofoli igarota, Berradek bat egingo du italiarrarekin hor, eta mentxe enataren gogortasuna Decathlon-ek hartu du hor ardura multzo nagusian aurreratu egin da liderra Felix Gal. Oso ogia da gaurko igora hau, eta amaira, zer esanik ez. Bertan dute Vermaerke, baina ezin dute bat egin, zema kostatzen den aurrera egitea horrelako mendatetan. Eta egia zen, zein ondo kalkulatu duen, Sivakovek distantzia. Azken finean, 200 metro faltan edo harrapatuko du Vermaerke, eta orain bai, lasterketa buruan, bi Emirateseko taldeki delkartuko dira, eta talde estrategia egia esan bikaina, Oso bikaina, kontutan izan, rozamientos jeitsi,
nahiko jetxera luze izango dutela, eta begira jai bain atzen geratzen aurreztu bereuna erorikoa izan du, hor, hautsita darama kulotea, eta ukalonean ere kolpe hartu du, eskuin kondoan, horretan darama, eta hementxe, bat egingo duten dunea, Sivakofek eta lotoko ziklistak Vermerkerekin. Gainean, bertan, harrapatu dute Vermerke, ia eusterik duen UAEkoak, estatu batuarrak. Kontua da, tropelak jetxira bixi egingo duela, azken finean ez bakarrik etapa garaipenan lehian jarraitzeko, baizik eta taldekide guztiak euren talde buruak ondo kokatu nahiko dituzte eta ezagutzen dute, jetxira estua da, pedalei ere egin beharrekoa eta kokapena ere beti ere komeni aurrekaldean izatea erorikoak eta saiesteko. Araufolire harrapatuko du multzo nagusiak, desente txikitu da pelotoia. Eta hementxe lasterketa burua, Vermerke larri dabil, hor atzean baita Sivakov ere. Eutsi nahi dio, Kevin Vermerkek, atzean doanak. Hementxe pasada lehen postuan Pavel Sivakov, lanzamientos gainetik. Eta orain jeitxira hasiko dute. Eta begira Red Bull gorakoak, aurrera pasatzen, estutzen ari da. Kapena hartu guran, estutu ematen ari zaie, begira nago luzatua eman dion Red Bull borak. Esango duke irratitxo guztietan mezu berdina ari dela entzuten, kokapen ona, jetxira arriskutsua da, ondo kokatu, eta horre ikusten genuen tropelean, batanak aurrera egin nahian zebiltzala. Hemenatzean, Sam Omen ikusten ari gara, eta berarekin batera Remi Daumaz, Grupamako frantziarra. Lan egin beharko zuken, azkenik oran agian txikonen entzatmena horra atzan geratu da, hauzi duzue lasterketa burua. Lorenzo Rota, Kevin Vermerke eta Pavel Sivakov. Barnelinatik diote, Lorenzo Rota dela lotokoa, baina Driesens da, Niels Driesen, aipatutako gaztea. Niels Driesen da. Gaztea, jarno gidarren alboan ikusi genuen atzo. Hau bere igotzailea da, Niels Driesen. 20 urte besterik ez ditu. Eta aurten Izarreko itzuli irabazi du. Gazteiko mutila da. Gazteier moduan dabil. Momentu honetan, hau Zabailarako giroan laugarren egin du aurten, Irinduan 15garren. Beraz, maila honeko ziklista Niels Driesen. Eta hemen luze pelotoia Red Bull gorakoak aurrera pasadira burura, aginte makila hartuta. Arrisku desenteko hartzen ari dira, jetxeran. Asko ez dutzen ari dira, Pentsa etena ere sortu da, tropel buru horretan. Eta laizterra harrapatuko dituzte hauek, 10 segundora dituzte. Martxa honetan, begira hor, itxiera zieran, bat egingo du multzoak lasterketa buruarekin. Kilometro eskasean, kendu izkiete 15-20 segundu horiek eta izugarria, tropelak egin duen jetxira zati hau. Red Bull gora egiten ari da menetan segurakoa da, hor aurrera pasadira eta segurako usatua eman diote multzo nagusiari. Hor 8 segundora hurbildu dira, lasterketa burutik 8 segundora. Hor hausten diote hauek, buruari hor dira Sivakov, Driesen eta Vermerke. Aurrera egin behar izan du gaina baita pelotoia. Eta hor, lehia polita ikusten ari gara. Talde handien artean, Red Bull Bora, Decathlon,
eta Net Companyren artean Lidl Treko momentuz ez da gertu, txikondaren taldea. Orain geldialdia da hemen. Jetxira hasierako kilometro horretan egia da bihurgune gehiago dituela eta horre babora etxeko gizonak arrisku puntu bat ere jarri dute tropelaren ibiliari eta orain pixka nola zaitu egin dira, ez? Pentsatzen dute ikusita tropelean horrelako eten handirik ez dutela sortu, lasaitzera jo dute. Sekulako institutu eman dio bai Daniel Felipe Martinezek pelotoiari beratzean sartu da Julio Pelitzari taldekidea eta horra aurrera egin dute eta esan dugu, asko gerturatu direla, burutik 8 segundora, baina orain gelditzea erabaki dute eta oraintxe ardura hartu duena Decathlon da eta geldialdi horren ondorioz gora egin du tarteak Bizarrekoak ikusten ari gara, Enrik Masek zerbait egiten nahi izango du, nahi langora momentuz hor eusten diote buruari Pavel Sivakovek eta Kevin Vermaerkek, UAEko biziklistek eta Lotoko Niels Driesen gazteak, 20 urteko gazteak, Staier moduan dabil, estegikoa, hementxe pelotoian jendea sartzen ari da. Hau izaten da tropela gelditzen denaren seinalerik garbiena. Atzetik aurrerako bidea egiten duten txilonari horiek tropelean sartzen hasten direnean, garbi dago tropelak pixka bat lasaiago hartu duela, gainontzean atzeko txilonariek ez duketelako aukerarik izango tropelan berriz sartzeko. Hortzi Rozabinteseko pasaera, 16 puntu hartu ditu Sivakovek, 12 Driesenek, 10 Vermaerkek, 8 Berradek, gogoratu Beniko sailkapenean lider dela Kerzaramako Diego Uriarte, Euskalduna, Nafarra, Barainaingoa, 34 punturekin. Zer izango du hor buruan jarraitzea, etapa garaileak 30 puntu eskuratuko dituelako eta ondo bidean oilarretako bat gailentuko delako nahilako aintziretan. Arrisku handia gaurkoan etapa garaileak sailkapen nagusia eta mendiko saria ere irabazteko. Hortxe, geratzen zaiena ziklistei, itxira amaitzen ari dira, gutxi falta zaie, eta gero nahilako igorari ekingo diote 6 kilometro tardiko mendatea, enduko 9,2ko batez besteko pendizarekin, baina gogorrena esan dugu moduan, azken 4 kilometroak ditu, gogorrak, enduko 10tik gorako pendiza duen mendatea da, eta hor bakoitzak alduen egingo du, bakoitza bere tokian jarriko du. Protagonista izaten ari da UAE, eguneko iesaldian Vermaerk eta Igor Arrieta sartu ditu, pero Arrieta pelotoiak harrapatu du, eta pelotoitik atera dena Pavel Sivakov izan da, bere taldekide Vermaerkerekin buruan bat egin eta hor dira, biak. Etaren Vermaerk da Sivakoven alde lanean ari dena, jetxieran indarrustuk eta handi egiten ari da. Azken fina Sivakovekin etapa garepena lortzea dutelako helburu eta pentsa gainera sailkapen nagusia ez dela mehatxu bat, gainontzeko hautagai guztientzat Sivakov 6 minututik gorako galera du sailkapen nagusi horretan eta zentzu horretan ez ditzateke iesaldi arriskutsua izango, Felix Gol, Only, Enrik Mas, Txikone eta gainontzeko hautagai dientzat. Hor da, bat zemakerekin Pavel Sivakov, iaztik irabazi barik da, 2025an Andaluziako itzulia irabazi zuen, iaz 2024an Abrotxuko giroko laugarren saioa, eta Burgosen gailendu zen 2022an. Bentsi begira, Movistarrekoak aurrean Nairo Quintana ikusten ari gara hor, Kolombiarra Decathlonikoen atzean. Laguntza izango du bintzat Enrik Masek aurrera egiteko, Nairo Quintanaren laguntza. Eta Sivakov izpide genduen eta
Lehenbezen zebilenean ematen zuen sekulako zikizaten aurrean gundela, baina ez du esperotako maila eman Pavel Sivakovek, orain bai, laguntzaile moduan, maila paregabea ematen ari da Pavel Sivakov, eta horretarako fitxatu du datorren urterako Decathlonek polsi izazen alboan egoteko. Bai, egia esan, edozein taldetan liderra izan daiteken txilori da Sivakov, baina zer eta Pogačar edo Seixas eta horrelako lider izugarri handi horien ondoan, pentsa ez, luxuzko taldekide bat izango litzateke, diogun moduan, sekulako maila duelako. Hemen Quintanar de la Sierrara sartzen ari dira ziklistak. Quintanar de la Sierra eman zuen bai, pilotari bat, Raimundo. Profesional izan genduen hemen, Euskal Herrian, Arrai. Hortxe dira Quintanar de la Sierran eta berehala ekingo diote azken igoerari. Hortxe da lasterketa burua. Goekoen atzean hor da Nils Driesen, gaztea 5 urteko mutila, Flandriarra. Estagier moduan ari da, lasterketa honetan, Gaztegikoa da, lotu Gaztegikoa. Zerista ugari ematen du Gaztegi horrek. Eta hemen, pelotoiare Quintanar de la Sierran da, eta Movistarrekoak aurrean. Hor, garrantzitsua izango da, nirako igorazten denean hor, errepidea estutu egiten da, eta hor kokapenak garrantzia dira du. Bai, eta esango nuke, Movistar orain lanen hasi dela, pixkat, Enrique Masi nolabait ere podiuma ziurtatu nahi izateko, ez? Azken finean, seguraski gaur iristen diren pozizion gutxi gorabehera kokatuko dira sailkapen nagusi horretan, eta Masek gainsariak beharko lituzke, ez? Podiuman zapaltzeko, gainontzeko hautagaiekiko diferentzia galera izugarriak ez dielako izango, eta Txikone eta Onli segundu bakarrean baldin badaude ere, Masek 27 segundu galtze ditu sailkapen nagusian, eta gainsariak beharko ditu pixkat podiuman sartu nahi badu. Kevin Vermarke, 25 urteko estatu batuarra, tekniken aritutakoa lehen urtea du, UAEn hemen Nils Driesen, aipatu dugun gaztea, gatze orbandak badaramatze hor mailotean, bero egiten duen seinale. Sivakovek, batez ere. Bai. Egia da, kulotea horrela txuria gelditzen denean, seinale gatz gehiegi galtzen dela, eta hor, gatz mineralak edatea ezinbestekoa da, bestela krampak izateko arrisko handia dago. Hemen lanean diardu Decathlonek. Erritmoa jarri eta hor luze darama. Ikusten dugu moduan pelotoia oraindik handia da, multzo nagusia. Itxiran jendea sartu da. Eta talde itxura sendoa ematen du Decathlonek, bai Seixas lehian dagoenean, zein beste dozein lasterketetan ere. Egia da ez dutela taldeburu bakarrarekin protagonismoa bilatzen, baizik eta tropelean ere talde sendoaren itxura ematen dute. Aurten itxura hori ematen ari dira, benetan talde moduan sendotu egin da, itxura sendoa eskaintzen ari da Decathlon, eta ikusiko du, datorren urtean gaina hori ere indartu du, esan dugu, Pavel Sivakov pitxatu dela datorren urterako taldeak, eta benetan hasiera batean ezparen genuen uste hain sendo arituko zenik Decathlon, benetan talde itxura ederra ematen ari da, eskaintzen ari da. Hortxe gaina Leo Visiore darama, sailkapen nagusien aurrekoa martan du Leo Visio. Zortzigarren tokian dugu Galen taldekidea, gero Sander de Pestel, Antoine Lot, Jordan Labros, Oliver Nesen eta Callum Scottson ari dira hemen Brosko buelta honetan. Eta izaera hori ere barneratu du, talde handi baten izaera hori ere barneratu du Decathlonek aurten. Eta garrantzitsua da, nik uste Paul Seixas bezalako lider bat taldean dagoenean, bera ere, bere kontratu ekonomikoaz gain, nolabait ere talde babesa sentitu behar du, eta bere taldekideak, ez dakit, bere txapelduna den horren maila eman behar duela, nik uste erakutsi behar daukala taldeak.
Kevin Bermark ari da lanean, lideraren mesedetan, Sivakoven mesedetan. Keinu egin dio Dreseni pasatzeko, estatu batuarrak egiten ari da lotokoa. Eta errenta poliki gora doa. Gora doa, 18 segundo. 40 eta, bueno, mendate hasteko, igotzen hasteko, errenta polita izan daiteke, kontutan izan da. Sivakov igotzailea dela, ez da garai bateko ziklista, baina maila honeko mutila da, igotzaile fina, eta kostako zaie. Harrapatuko duten nik uste, baina kostako zaie bat egitea berarekin. Bai, esango nuke minutu bateko errentarekin hasiko balitz, kaso garaipena lortzeko, aukerak izango lituzkela Sivakovek, baina minututik berako errentarekin zaila ikusten dut garaipena Sivakovek eskuratzea, atzean ere ritmo azkarrean datoztelako, ez da geldialdirik egongo, eta badirudi Decathlon ezik Movistar taldeak ere interesa handia duela Masekin gaurkoan gainsariei esker, zergatik ez etapa garaipena lortzen saiatu, eta batez ere sailkapen nagusian podium horretara hurbiltzea. Garrantzitsua baita, podiumera igotzea, azterketa batean, eta behar du bai, Masek zerbait behar du. Bere morala igotzeko, hortxe da, atebestekoa, 45-koa darama azterketa gaur. Lanean ari dena Sivakova, eta hementxe Jordan Labros ari da pelotoi buruan. Jordan Labros lehen etapan laugarren tokian sailkatu zen Burgosko Gazteluan, Gazteluko etapan, eta hortxe hirugarren postuan doa Enric Mas. Juanpen López ere badarama hor, Enric Masek. Gizon bakarra jarri du hor lanean Decathlonek. Bai, azken finean askoz gehiago ez ditu izango, Felix Golek hor bizio izango du, baino sailkapen nagusian ere, uren postutxoa mantentzen saiatuko dira. Taldekako sailkapenerako ere gogoratu, hiru txirrindulari honen denborak hartzen direla, eta momentuz hor hiru talde daude 15 segundutan, Picnic, Emirates eta Decathlon, hortaz iruditzen zait gaurkoan Decathlonek liderren maiota irabazteaz gain, etaparen garaipena duela, bisioren postutxo hori zaintzea ere bai, eta nola ez, taldekako sailkapena helburu askotxo. Hemen atzekaldean Iker Mintegi Altsasuarra eta Eddie Dunbar Pinareloko Irlandarra, benetan behera egin du Dunbarrek gehiago espero nuen. Nik bintzat estabil fin, Eddie Dunbar geiko naritutako mutila, eta hor aste osoa darama atzekaldean, rotoien atzekaldean, eta hori ez da sinale ona izaten. Azken finean, nik uste espektatiba oso handiak sortu zituela Dunbarrek paregabeak lortuta, eta horrelako txinulari handi bat, tropelaren atzekaldean ikusita, erakusten du bere mailarik onenean ez dagoela, eta ziur aski, helburuak ere aurrerago kokatu beharko ditu, momentu honetan ez dagoelako lasterketa lehiatzeko moduan. Ez du asko lehiatu aurten, denboraldi hasieran Alulatur eta UAEko turra, Paris izan, utzi beharra izan zuen, arreiteratu egin zen, Paris izan, eta ordutik martxotik uztailera arte lehiatu barik egon da, Eddie Dunbar, Ursibi turrean izan da, Errumanian, Osgarrin sailkatu da, eta ondoren Donostiako klasikoa eta Burgos egin ditu. Aister, aurki hasiko da, hilako azken igoera. Hor, Bantaderreko mutila da, Sivakov. Doktoria bizikleta gainean. Ze sokatira dagoen, iesaldia eta tropelei. Minutu erdiko tartea dute. Eta, hor, hasierako maldetan nik uste dut, maldan, litekena da, atzean norbait sagarrondo astintzen saiatzea. Eta hor tartea jate hauei.
Eta bestaldetik, hemen lasterketa buruan, nitekena da, bueno, Bermarkek hasiera batean estutzea, eta gero, Sivakofek aurrera egitea. Bai, nik esango nuke taktika horixe duela Emirateek, momentuz elkarlanean ari dira hiru txirrindulariak, baina kontuan izan beharra dago, lautadan hiru gizonek lan gehiago ditutela bakarrak baino, eta horrexegatik esango nuke Sivakov ere errelebora pasatzen ari dela, baina orain normalen abintzat Bermarkek azkeneko esfortzuri egitea da, Sivakovek aurrera jotzeko, eta bien bitartean atzean batez ere badirudi Movistar taldeak izango dela interesik handiena, ez? Batetik Juanpe López eta bestetik Adria, Roger Adria daude hor lanerako prest, beraz aurreneko malda iritsi bezain pronto nik uste euren esfortzurik handien egingo dutela, eta gero ja talde buruak geldituko dira hor lanerako beste inor ez da egongo. Lan itzela eskerga egiten ari dena Jordan Labros da Decathlongo ziklista menetan. Bikain dabil. Kilometro oso onak egin ditu hor buruan. Erritmoa bizituta. Eta begira menatzean Gabriel Xavier, Miguel Trekeko eritrearra. Eta egin du bere lana Jordan Labrosek. Hortxe, egin du ere betu atzera bira orain Movistarrekoak, hortxe lekuko hartu dio Roger Adriak, ere atzeran doa Juanpe López, atzerago Enric Mas, eta hori, zuga ipatu zunan, Mikel, etapa espada podiuma nahi du Enric Masek. Bai, argi dago etapa oso garesti dagoela, ziurazki sailkapen nagusia irabaziko duen horrek, irabaziko duelako etapa ere, baina tira, podiumean sartzea ere gauza handia da, eta esango nuke Masek, handi bezala etapa garaipena izango duela, baina helburu apalago bezala ere, podiuma zapaltzea derra litzakela beretzat. Buruan, Kevin Bermarke lehertu da, aurrera egin dute hor, Sivakovek eta Driesenek, lehertu dute pelotoia 18-17 segundora, buruan da Movistar, Enric Masek 20 segundora dauka podiuma, da hirugarren, 7 segundora, lideraren gandik 7 segundora, eta only 20 segundora du Enric Masek, hor erritmo bizia jarri du Roger Adriak, atzean itxatxe zaio Daniel Felipe Martínez, kolombiarra, eta aspaldiko partez, Roger Adria maila honean ikusten ari gara, nirako igora honetan, eta bora ikusten ari gara gaur, intentzio handiekin. Alfonso, iruditzen zait Pelitzarirekin aurrera oso handia emateko nahia izango dutela, 6. postuan da, 43 segundura. Baina kontuan hartu, Gainsariekin ere, zergatik ez podiumerekin amestu, ez? Nik uste Enric Mas bezalaxe, zergapenean denbora galera handixiago du aurreko hiruak baino. Baina tira, Gainsariak ere hor daude, eta diferentzi pixkate ireki ezkero, podiuman sartzea zilegia da. Hementxe, Driesen eta Sivakov atzean geratzen ari dena Fagundes da, uruguaitarra, apurka, banaka, erortzen ari da, eta orain Lidelek hartu du, aginte makila, ez da asko iraun Movistarrek buruan, eta orain Txikoneren taldekideak pasadira aurrera hor da Sam Omen, eta Julian Bernard ere hor da, bere taldekidea, benetan harritzekoa, Movistarrek gutxi irautea hor. Esango nuke Roger Adriak tiratu duela hor metro batzuetan, baina gero Juanpe López erruberantzi joan, eta oraindik ere hor iskutuan ikusten dugu taldetxoan metro bakar bat ere tiratu gabe. Hausten ari da, txikitzen ari da, mehetzen ari da, multzo nagusia. Beste estutu bat eman dio Sam Omenek, Herberetarrak. Eta Txikonek Neilan irabazi nahi du iaz bezala, baina bide batez buruzko buelta ere bere egitea nahi du. Ezpata zorrozten ari da, Txikune hor bigarren postuan, esango nuke taldekiderik gelditzen den bezala jotzeko intentzio guztia daukala. Aleka atzen geratzen ari dira, eta hortxe
aurrera daraman Nairo Quintanak orain Enric Mas. Pantailaren eskuinaldetik. Bergaerde ari da Patrick Conrad barkatu. Hor duran orain Kreisvik aurreko egunetan lan eskerra egin duen gizona Steven Kreisvik 39 urteko ziklista aurten hartuko du erretiroa eta maila honean ari dena gaztea da lotoko Niels Driesen 20 urte besterik ez ditu. Orain hasiko da tarterik gogorrena, igoraren tarterik gogorrena. Azken 4 kilometrotan sartu dira ziklistak eta larri dabil. Pavel Sivakov hor estutzen ari zaio Niels Driesen. Txapenduari harinagoa da Driesen eta hor penditzak gora egiten duen bezala, Sivakovek atzerako bidea hartzen du, azken finean txirrindulari astunagoa delako eta portzentai txikietan hobeto moldatuko da, baina portzentai gogorretarako arintasuna izatea komen izaten da. Aurrera egiten ari da Decathlonikoak buruan bien bitartean. Aurrera egin nahi du Driesenek hor begi izan du pelotoiak lasterketa burua. Eutsi nahi dio gazteak. Baina bizi dator multzo nagusia. Hortxe Oljarrak aurrera egiten ari dira. Hortxe ikusten dugu Felix Gal liderra ezkerraldetik. Bigarren postu horretan. Eta hor buruan jarriko da austriarra. Bitartean lan eginda atzean geratzen ari dena Sam Omenda. Taldea handia oraindik, Oraindik oso handia, bai. Ritmo oso azkarrean dijoaz, ikuste ditugu taldeburu guztiak tropelburu horretan ondo kokatuak apenas dituztelako taldekiderik inguruan. Eta tropelean oraindik 30 txirrindulatik gora egoteak esan harrigarria da. Eta lapa sekulakoa da, enduko amaloko pendiza duen herripa da, enduko 17ko satire bat ere badu. Eta begira nola dakarren pelotoia Decathlonek harrapatuko du Niels Driesen. Saiakera ona egin du Flandriarrak. Lotoko gazteak. Begira, Inugatik 3 kilometro terdira harrapatuko du eta hemen. Atzean geratzen ari da Pavel Sivakov, iesaldian aritu ostean. Garren Rafferty da Education Firstekoa. Markel Belokik zer eskaintzen digun horri ikusten dut hor, aurreko postuetan, Markel Beloki. Leo Bizio, ere hortxe pasada pelotoi burura, Galen taldekidea. Eta ez harritu gorkoan Gal berak jotzen baldin badu, azken finean gensariak hor arrisku handia sortzen diote sailkapen nagusiari begira. Eta liderra juteak ez dio bermatzen maiot horri eustea, gensariei esker batez ere Txikon eta Onlik aurre hartu aldi ezeketelako. Egia esan askotan, defentsari honena eraso on bat izaten da. Eta hor, sufritzen ari dira beste Education Firsteko Zepeda horratzean. Taldetxoa antolatzen ari da, errindo bizia jartzen ari da Decathlon. Leo Biziok hartu dio lekukoa bere taldekideari eta beste estutu bat emango dio gazteak, frantziarrak, hortze du bere atzean Felix Gal, austriarraren gurpilera itxetxeta, Miro Txikone eta Oscar Only, Matiz Rondel ere hor da, Tudorreko frantziarra. Atzera begira, Felix Gal ireki egin da Julio Pelitzari ere bat egin nahian dabil, baita Enric Mas ere. Pablo Torres da, hor emiritzekoa, etxetzen bain izango zela, baina ez. Pablo Torres da, bai. Eskudoko egunean ere, oso ondo aritu zen Pablo Torres, saiakera egin zuen, eta honen artean ibili zen, Espainiarra, Madrideko Espainiarra, hementxe Leo Bizio, iaz etapa garaipena lortu zuen, Burgosko bueltan,
Eta ondo darama, ondo lotuta lasterketa Decathlonek. Hor sufritzen ari dena talde itxonetan Enric Mas da. Hortze dira, Bizio, Gal, Txikone, Only, Matiz Rondel, Pablo Torres, Elitzari sartu da, baita Enric Mas. Hemen Carlos Rodríguez, Daniel Felipe Martínez eta Markel Beloki hor gasteiztarra atzean geratu da. Gogorra da oso igoera, Bentulet, Zepeda, hasiera batean favoritoetako bat zen Bentulet, baina ez da ondo aritu mendiko etapetan. Eta hoxe duzue lasterketa burua. Hortxe atzeko postu hortan da Pablo Torres. Eta lan ikaragarria egin ostean hor alde batera egin du Bizok. Hor badoa, Felix Gal, badoa australiarra pedal kolpe biziarekin. Ondo erantzun dio Txikonek. Eta hor Only ere sartu da. Bizia da, isirita egiten dio. Bai. Eraso. Kolpe egiteari. Eta gero bai, behin 100 metro isirita egin ostean ja zuititzeko joera izaten du. Baina, esan, keinu bitxia da isirita jotze hori. Gero gainera pedal kolpe bereziare badauka. Felix Galek, tamentxe Elitzari, Matiz Rondel eta Enric Mas. Berriz ere hor sartu guran. Behin astindu du zabarrondoa Felix Galek eta orain Pelitzarien unea da. Hortze datorri italiarra, norre aterako ote da Giulio Txikone, hor da beste italiarra. Ez dio alde egiten utzi nahi. Eta erraz dabil Felix Gal. Eta baita Only ere. Zango nuke biak direla Burgos itzuliko txinolari indartsuenak. Hementxe Pablo Torres Larri. Atzera egiten ari da. Hemen berriz ere geldialdia. Atzera begira Txikone, baita Pelitzari ere, ireki da, bidelekoa. Lamas, norra usartuko te da orain. Geldialdi hauek txinparta handia duten hoientzat mesedegarria da. Azken finean berriz ere arnasa hartzeko tartea dutelako, eta gero, azkeneko maldatxo horretan, azkarra izan da. Felix Gal berriz ere, bigarrenez jotzen ari da Australiara orain zutik bai, eta hor atera da Txikone ere, baita Only, ezin ditu atzan utzi Felix Galek. Harrigarria da ez jarraipenik ematea. Ez ematea. Beldurra duela, jarraitu ezkero beste batek bera atzean usteko beldur dela, eta nik uste berari komeni zaiola pixkat erritmo konstantea hartu, eta eren egun erakutsi zuen, txirularik indartsuena bera dela, eta auspo luzekoa izan da, komeni zaio erritmo regular batean igotzea. Hortxe jarri da orain buruan Felix Gal. Bitan jodu, Austriarrak, baina ezin izan ditu bera aurkariak atzean utzi. Eta hor tarte txikia dute, atzetik doazenak Mas, Rondel, Elitzari eta Torres dira. Hauxe talde txori. Eta berriz ere estutzen ari da Felix Gal. Hemen dago Burgos itzuliko podiuma. Bai, hemen dago, bai. Ikusiko dugu nor gailentzen den. Tarteak txikiak dira, 6 segundora da nagusian Txikone, zazpira Only. Gaintzariak daude helmugan, 10, 6 eta 4. Eta ikusiko dugu, tarte txiki bat egitea nahikoa du Txikonek etapa irabazi eta Burgosko buelta eramateko. Ikusiko dugu. Emozioa baitugu hemen, azken etapa honetan. Mas, Rondel eta Pelitzari berriz ere hortxe sartuko dira. Beste geldialditxo bat izango dugu hemen. Eta Pelitzari ere berriro hor saiatzen ari da Giulio Pelitzari bigarrenez. Eta beti erantzuten ari da Txikone. Erreztabilera ematen du Txikonek. Hor tarte txo bat egin dute, baina Galek itxi nahi du hori. Itxiko du. Eta
eta bigarren aldia da Pelitzarik aurrera jotzen duela eta golek utzi egiten du. Azken finean, sailkapen nagusien urrutien kokatuena bera dago. 43 segundura, hortaz arrisku txikiena Pelitzarik emango lioke goli, baina ikusten da Txikonek estu hartzen duela Pelitzari italiarra. Sailkapeneko aurreneko 6 ziklistak dituzu hemen. Gal, Txikone, Only, Enric Mas, Matiz Ronel eta Julio Pelitzari. Eta hemen Pablo Torres orain baliatzen ari da, heldu dela eta geldialdia dagoela baliatzen ari da aurrera egiteko mugimendu ona egin du hor Espainiarrak. Uaekoak berehala erantzun dio Julio Pelitzarik, Red Bull borakoak ere etapa nahi du, orain aurrera egiten ari dira. Eta egoera hau galentzat oso mesedegarria da. Azken finean gainsariak eure jokatuko lituzkeletelako eta beretzat egoera erosoagoa da. Eta hori egiten ari da orain Julio Pelitzari, atzean utzi du Pablo Torres. Red Bull borako Julio Pelitzari, kilometro terdi, besterik ez helmugarako. Bigarren izan dugu aurten Esloveniako turrean, giroan 21 garren estu espeletako mailaman, Alpetako turra irabazi du, eta Neilan beste garaipen bat eskuratzen nahi du Julio Pelitzarik. Eta golek orain kalkulagailu aterako zuen, jakinda Pelitzari 43 segundura dagoela, gainsariarekin 33ra gerturatuko litzateke, ezin dio 33 segunduko baino errenta gehiago utzi, eta bien bitartean arerioak ere zaindu egin behar ditu. Bai. Badu, kalkulagailua atera eta hor kontuak egin behar ditu, baina momentuz ondo doakio gauza Felix Gali, hementxe duzu taldetxoa hor sartu dira Norhagen eta Piknikeko ziklista. Harrigarria da Only eta Txikoneren apostua azkeneko kilometroari begira da. Ez dira mugitu orain arte eta harrigarri egiten zait, ez dakit gol ez frogatu izana orain arte. Egia esan, Txikonek orain hau ikusita, bigarren tokian zailkatuta eta 3 segundo aterata, igual nahikoa izan dezake, Grosku buelta irabazteko. Ikusiko dugu, baina maila honen ari da Felix Gal eta lanak izango ditu Txikonek Gal atzean usteko. Eta Pelitzari alde egiten utzi ezkero, Txikonek eta Only ere podiuma galtzeko arrisko izango lukete. Beraz hemen galtzeko asko dago. Matiz Rondelek ere aurrera jo du, hor da sailkapeneko 5garrenak, honek bere lekua mantentzen nahi du. Txikone atzean. Txikone mugitu da atzean. Hortxe dator Txikone, luzea egiten da, azken kilometroa Neilan gora. Ondo ari da Julio Pelitzari, eta pasieran esan du gaur irabazi nahi zuela. Eta bide horretan doa Red Bull borako ziklista. Only orain mugitzen, Txikone eta Gal. Hortxe da liderra. Ia ez du arazorik hor gurpilean sartzeko austriarrak. Kolpe onarekin ari da Decathloneko ziklista. Eta ezin dute atzen dutzi liderra. Ez Onlyk ez da Txikonek ere. Metro besterik zaizkio falta Pelitzariri eta benetan luzeak egiten dira azken metro hauek. Eta horre Txikone eta Onlyk Burgoseko itzulia irabazi nahi badute, ze bigarren edo hirugarren egiteak ez dauka horrelako garrantziarik, baina garaipen hain gertu euki eta saiakerarik ez egitea harrigarria litzakete, eta esango nuke momentu batetik bestera berriz ere bietako bat mugituko dela. Jo beharra daukate atzean. Burgosko buelta irabazi nahi baldin badute. Da Norhagen Fismako ziklista, talde txorretan, Ollarren talde txoan. Eta hementxe da Pelitzari azken metroetan. Eskura dauka garaipena, Red Bull borakoak. Eta denboraldiko laugarrena lortzeko bidean da, baina atzetik Only atera da, bizi-bizi. Atzean geratzen ari da Gal, ondo erantzun dio Txikonek ordea. Artetxo egin nahi du Net Companyko Britainiarrak, hor
tartea egin du, baina itxiko du bai austriarrak, alegin betean ari da hor, Decathlongo mutila, eta sartu da, ahia, hor gailentzen den, Neilan hemen, helmugan, hortxe da Julio Pelitzari azken metroetan, gainan ditu Txikone, Oli eta Felix Gal, azken aleginen ari da italiarra, eta berea du garaipena, 1 metro baino gutxiago, helmugara iristeko, seguru da. Hortxe da Julio Pelitzari, garaile, Neilan Julio Pelitzari, bigarren Oli, hirugarren Felix Gal, laugarren Txikone, beraz, Felix Galek irabazi du aurtengo ekitaldia, austriarrak. Hori da, eta Only izango litzateke bigarren, eta Txikone hirugarren, beraz, hiruak ere erakutsi dutela, zalantzarik gabe indartsuenak zirela. Indartsuenak ziren, hor jokoan aritu dira, baina benetan ondo kontrolpean eraman du lasterketa Felix Galek. Hor azken alegin egin du Oskar Ronlik, baina berandu izan da, eta ondo erantzun dio Felix Galek. Eta hemen Julio Pelitzari denboraldiko laugarren garaipena lortu du italiarrak Alpetako turrean itzulia bera, eta 2 etapa irabazi ditu aurten. Eta orain Burgosen lortu du, iaz bueltan gailendu zen 17. saioan Julio Pelitzari, morredero gainean. Eta hortxe da Burgosko bueltako garailea Felix Gal, austriarra, eskudoko etapan garaipena lortu, lider jarri eta ondo utzi dio. Eta beraz, berak eramango du aurtengo itzulia. Ibilbidean irabazten duen lehen itzulia, gainera. Harrigarria da, horrelako txirrinaria handi batek, palmares urria esango, baina ez palmares handiagoa izatea, kalitate izugarria duelako, eta pedal kolpe honekin bagia da emaitza oso onak lortuko dituela epe motzean. 28 urte ditu eta Espainiako buelta du, urrengo erronka, eta pedal kolpe honekin podiumerako hautagitako bat. Izan daiteke Felix Gal. Eta hemen duzue irabazlea, 28 urteko austriarra, datorren urtean Lidl Treken hariko den mutila. Aurretik Suitzako turrean, baita Frantzako turrean etapa garaipenak lortuak ditu. Aurten Burgosko buelta honetan etapa irabazi du eta itzulia berare hortxe azken kilometroa, igoeraren azken kilometroa. Julio Pelitzarik ondo jokatu ditu bere kartak, ondo jokatu du italiarrak. Hor, atera da atzetik Oskar Only, Felix Gal atzean utzi nahian. Hasiera batean tartetxo bat egin du, baina berehala itxi du zulo hori Felix Galek. Eta Britainiarraren atzetik sartu da liderra. Hor, Pelitzari garaile, Oskar Only bigarren, hirugarren Felix Gal, eta laugarren Julio Txikone izan dugu. Orain errepikapena ikusita, ez dakit Onlyri izote zaion zalantza sartuko 100 metro lehenago jota, akaso garaipena bintzat eskuratzeko moduan izango zen. Sailkapen nagusia ziur aski golek eramango luke berdin, baina ikusita Pelitzari zein gertu izan duen. Bai. Arrazai duzu. Hor gertu izan du, hor tartetxo egin dio, sartu dio hor. Akaso sailkapen nagusiarekin ere itxutu da. Bai. Gol azkeneko estutu aldi horretan atzean utzi nahian eta gainsariei esker sailkapen nagusia eskuratzeko arriskua ere bazuen. Eta ematen du 3 segundu sartu dizkiola Onlik. Gali, sailkapenen arabera, lartxo iruditzen zait, irudia ikusita, asko jota pare bat. Eta gainsaritan ere beste pare bat sartu dizkio, Onlik, eta 7 segundura zegoen, 3 segundu batik, ez du irabazi Burgosko buelta Oskar Onlik.
Beraz, zuruk ez diozu moduan, damutu egingo da, lehenago eskoteaz. Nik uste baietz, ziurazki genion moduan, ez? Bai Txikon eta bai Onli sailkapen nagusiko lehenengo postu horrekin amesten zuten, eta akaso Pelitzarik baliatu du sailkapen nagusian galduta zituen 43 segundu horiek nolabaiteko malgutasuna eman diote, mugitzeko aukera eman diote, eta pentsa garepena oso segundu gutxigatik lortu du. Bukatu da Burgosko Vuelta, azken etapa neilako etapa Julio Pelitzarik irabazi du, itzuliak izan honek, Felix Galek bere alboan izango ditu Oscar Onli eta Julio Txikon hemenetan etapa politak ikusi dituko aurtengo ekitalian, Mikel. Bai, zalantzarik gabe, esprinean atzokoan ikusi genuen etapa ez ezik, mendiko bi etapak, bai gaurkoa neilan, eta baita eskudokoa eren egun ikusgarriak izan dira, eta, pentsatzen txilunari handiak ikusi ditugun sailkapen nagusi honetan borrokan. Emateko genuen guztia hauxe izan da, bukatu da Burgosko Vuelta, eta gurekin urrengo itzordua, datorren astean izango duzue, Norbaikiako Arctic Race lasterketarekin, ostegunetik igandera, orduan bultatuko gara, Mikel, eskerrik asko gurekin izateagatik, plazera izan da. Eskerrik asko zoi. Eta esan bezala, gure aldetik, besterik ez, orain Frantziako turrarekin utziko zaituzteko. What does it mean for you, a young rider, to win here in Las Lagunas? Yeah, for me something crazy. I had the team always with me, even when my legs were not there. So today we try our best to take this stage, and I'm super proud of my team. What they did for me is something crazy. It's a crazy tough climb. In which moment did you feel that your legs were ready to attack? I mean, I was pretty tired at the bottom of the climb, but I never stopped believe. I had to do something for my team, and then I was out of GC, so they were looking each other, and I just took the moment for attack, and then I enjoyed the last 400 meters. Obviously, to end the race winning, it's a special feeling. How will you describe your whole week here in Burgos? Yeah, it was really a super week for us. We had really funny moments with the team, and then it was the first race for me after a long break after the Giro, and I didn't feel super good, but I never stopped believe in my team and myself. Thank you so much, Julio. Enjoy. Gracias. La Diputación Provincial de Burgos agradece el apoyo y la colaboración de Provincia de Burgos, origen y destino. Skoda, Burgos.